eskolari ez duena. Bi eskolari eta horri gara. Bata Lehitzarra, Jon Rekondo. Eskolari handila, Bo Txapen Minaka, urte askot bigarren aparran, zer radikan ez dago. Eta bere auka hariko dena, seiatuko izena, Jose Etxeberria Zigatarra. Lau proba dikotugu, lehenengo golpetara, gero abiaduran, urrengo zutika, eta azkeneko prueba resistentziakoa erraten duguna, 6 mor moztuko jo, más o menos 6 bat erdiko media. Prueba bakoitza puntua bagireko du, eta azkeneko probak resistentziakoa 2 punto. Punto gehien lehortzen ikunak egaziko du. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17 golpe, ánimo bizko favorez. Hola. 19, 20, 21, 22, 24, 25, 6, 7, 8, 8, 8, 9, 8, 10, 8, 8, 11, 8, 12, 8, 13, 8, 14, 8, 16, 8, 17 golpe, joan lana. A ver, zenbat. Amaika, Amabi, Amairo, Malau, Amabos, Seis, Zazpi, Vuelta, Hemezortzi, Hemeretzi, tiro. Cuéntala. Cuéntamos. Cuéntase. Cuenta Zazpi. Cuenta Zortzi. Cuenta Beretzi. Cuenta Ma. Cuenta Meka. Cuenta Mavi. Cuenta Mairo. Cuenta Mala. Cuenta Malos. Berdinketa. Bueno,
ikustu zala ben ifo pasatzi eta ben azkarrenik nona doa leio. Bile batera vuelta. Venga. Guai, Elena, asmatzeko horren. Horren asko bari izatko. Ondo asmatzeko. Vale. Bueno. Oain, deskantxo txiki bat. 4 minutukoa, beharko dugu. Egiten ezakit, luzerako ere exigentia delakoz, denari exigentik, ino zutika manejo asko eskatzen duen proba da, eta gorputza asko kastigatzen duena. Orduan, deskantxo pixko hartu behar dugu, minuto batzuk, eta ekingo diogu 3. proba honera. Ekin egingo diogu 3. probarik. Txutik, haber nor kaskaro ebaki, Urbana. Bertze punto bai jokua. Tres. Vamos, sigo, venga. Tira. Ahora no asitzi gero alibedek. Diga, ez dugu bukatu gara, asiri mordek. Ea botellak, karga izan. Bate vuelta. Ahí va, cine. La clasiota. Tira botell. Tira. Golpia zertatzen asko balio edo. Kostu gaztein dutx asko egin dut. Tera, venga. Bota delta. Vale. Berri ere deskantzikio beharko dugu. Hauzkoa rekuperatzeko. Eta motzak izanagatik kastigo bertatzen te ondarreko. Eta bueno, baina azkeneko proba honetan ja gerriak eta kargatu izaten pixka bat eta nola moldatzen garen, kort eta ongi bukatzen dugu. Eta saio peleatu eskaintzen dizugun berriz ere. Baina arte hiruek bastante peleatu gatetugu eta laugarren ere ala atetzen den. Eta berotu bizka, egin dugu, bakoitza begian alde, lasai herri. Eta, besta bukera hona bat diogu.
geratu naiz. Jonentzako proba, 3-2. Txalo bera, mesedez. Bueno, Irurita, guk eskaintzeko genuna ja egin dugu. Saiatu era, alita horren ematen. Eta orain erratuko daukiten gauzakarra festak ondi bukatu. Gozatu orain, musikaz. Eta disfrutatu. Eskerrik asko!